Bi gazteen dibortzioa. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Historia honetan, bi gazte daude. Hasieran az daude elkarrekin, bata alde batetik eta beste aldetik, bizi ziren hor bastana aldean, hor nonbaite. Eta bakizu, gaztea balin bazara, beti festa duzu maite, gutxi edo asko, eta gero ere nahi duzu batekin elkartu, bestearekin elkartu, eta laxe, bi gazte hauek, joaten ziren, festeta, erromerietara, batea, bestea, eta nola herri txikia garen segituan denak elkarra zautzen dugun, eta azkenean hemen han ikusi, eta mutila, neskarekin gustatu. Tokatzen da, Eta egun batean ausartu eta neskarengan hurbildu eta pixka lotxati, esan ziren, nik, gustoko zaitut zu eta neskak bidetu, nik zu... Nik zu... ere. Eta laxe, hasi ziren elkarrekin, eta azkenean eskondu. Hau ez da derrigorrezkoa eskontzea, haiek eskontzea erabaki zuten. Eta joan ziren, baserrira, bizitzera, eta primeran, hasieran, dena da dena da grina, eta dena da zinegona, ez? Baina denbora aurrera dihua, eta badakizuen nola den errutina, ez da? Errutina da sagarra barruan dagoen arraren modukoa, sagarra kanpotik ederra, baina arra, eta hasieran, lastana, hau ez zure kaltzontziak izango dire, ez da hemen lurrean botata daudenak. Eta barkatu maitea, baztu intzeit eta jasoko ituta, ondo. Demora aurrera, nik, eta, ara, maitia. Hauek, lurrean botata dauden, kaltzontzillo hauek zureak izango dira, noski. Eta, baztu ditut, jasoko itut, jasuz, hau, beti burduri, ez? Denbora aurrera, dijo eta nik, arra, nik. Ara, euskara batuan esango dizut, ondo uler diezadazun. Berriro, zure, kaltzontzillo, madarikatu hauek, lurrean ikusten baitut jata balkoian, jarriko ditut banderola baten moduan. Eskal, lazai. Eta ni komunea joaten ezenean eta horko hile guztiak daudenean. Noski nire hileak izango dira, ze zureak auskalo nun galdu dituzun eta, bakizue, tontakeriak, egunerokotasunean. Garo, azten da, egun bat eta beste eta azkenean, bi gazte hauek erabaki zuten, aski zela. Eta behar bada, ez zutela asmatu, eskontzearekin, eta batea beze, bai. Eta horrela biltzeko, zakurra morratu moduan, igual hobe da, banatzea, horrela ez guazinora, ez? Eta horren aprotxatuko dugu, eta, hobe, ze, horrela, baina zein esan, banatzeko nola egiten zen hori. Erabaki zuten, apaizaren gara joango gara. Eta berak elkartu gehintuen, berak jakingo du, nola banatu. Talaxe jontzien, eta paisak, noski, eskontzeko zeremonia bat dagoen bezala, banatzeko zeremonia bat dagoa, bai. Zuek etorri, igandean, meza nagusiaren ostean, eta elizatarian, egingo dugu banatze zeremonia. Elkartzekoa barruan egiten da, eta banatzekoa kanpoan. Primeran, zeundo, zerrez, talaxe igandea jaiatu, meza nagusia amaitu, eta antxe atari jan, bi gazteak dotodero jantzila, eta aterratzen da, apaiza, monagiluarekin, akolitua, monagilua, gazteen entzat, monagilua da, apaiz bat bezala bantxigila, ez? Jazten da antzeko, beti dago bere ondoan, laguntzeko, ez? Jende asko, karo, mesetara ez zarete gerturatzen ere, eta noski,
Ba hori da, ikusten baduzu inoiz, da monagilua, akolitua, dena delakoa. Eta gertzen da paisa, eta persaudetea, belauniko, bai, eta terzen du isipua bai gizu ezer den. Isipua da, mikroin alambriko bat bezala, ura botatzen duena, ura, iten zorrela eta ura botatzen du. Segurazki ikusiko zenuten igual, errepide baten inaugurazioan, zubi baten inaugurazioan, eta badago tipo bat, alako bufanda plano batekin, tipo alako disfrazatua bezala, ez, hoi da paisa. Eta botatzen ura denei, eta behira, ura botatzen, hoi da bedenkatzeko, isipua. Eta beste eskuan, liburua, latinez, garai batean bezala. Eta zen da belaunikatuak bilak eta isipuarekin, isipua busti, eta persaudete bai, rosa, ez nintzen gehiago joan, klasera, eta tamba baten buruan jo, damba beste buruan jo, eta, ez dakit, bobiskun, eta damba baten buruan jo, pum, baten buruan jo, eta alako, hasi zen, eta baten buruan, eta dambi, eta dimbi, eta damba, eta dimbi, eta damba, eta dimba, isipua dena boiatua, dimbi, damba, eta azkenean gazteak, ai, noiz amaitzen da manatze zeremonia, ara? Eskontzerakoan esan zenuten bietako batilarte elkarrekin egongo zinetela. Eta bietako batilarte hementxe jarraituko dugu. Eta gaztiak altxatu ziren, joan ziren, eta ondo moldatu baziren, ongi biziko ziren. Eta ongi bizizan baziren, ongi hilko ziren.